Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzuleok, arratsaldea ona dago eta negua, elurra, tximinia, galtzerdi potoloak, txokolate beroa. Brometan niko zea ez, Inigo? Zeba? Etziaz esan, ez zaizu neguaren magia gustatzen? Neguaren magia... Bale ja, Ni gaur goizean deskargan bera gidatzen emango nizuke zuri neguaren magia. Tan ikatzo Hondarribiarako autobusaren zainengoela, emango nizuke zuri ere elur maluten poetika merke hori. Bai, brometan ari naiz, elurteen eta neguaren gorazarreak, badu pribilegioarekin lotura noski. Negua gogorragoa da beti zaurgarrien entzat. Beraz, kontuz, erromantizazio honekin. Negua da gazte izan, solik maitalek ez duten, bero gailuen beharri. Andra baltza kantoietan, ez dute bero gailuri, ez da ere maitale. Etxe barrura, nire ondora. Zatoz etxe barrura, bai, baino ahal izan da noski. Tira, duela gutxi entzun duzu, gure boletinen errepiden egoera zein den, alerten egoera, giroa badago, ahal izan ez gero etxetik lanean aritzeko bintzat. Bai, ahal izan da Kalifornian hotel batean ere goxo antzera ez? Hotel batean? Bai, gaurko egunez 2016an zendu zen Glenn Frey, musikari estatu batuarra, Eagles taldeko abeslari, gitarra jole eta sortzailea. Eta aktorea, Miami Vice telesailan eta Jerry Maguire pelikulan agertu baitzen. Eagles taldea 70ko hamarkadako soft countryaren erakusle nagusia izan zen, eta nazioarteko arrakasta itzela lortu zuten 76ean kantu honekin Hotel California bestiarekin. Taldeko kide batzuen arabera, Los Angeleseko goi-mailako gizarteko bizitzaren deskribapena egiten du, eta beste batzuen arabera, inozentziatik esperientziarako bidaia bat da, besterik ez. Auskalo, hala ere Hotel Californiak badu haunted house puntu bat, etxe sorgindu izakera edo, eta esango nuke, gainera ez dela bakarra artista edo musika talde zein zinemagile askorekin lotuta dagoen zerbait dela, ez? Bai, Chateau Marmont ere hotel aski ezaguna da, eta Hollywoodeko aktoreen gordeleku izateaz gain zenbat heriotza izan dira bertan. Aipagarriena, akaso John Belushi aktore eta umoregile famatuak bertan jasandako gaindosia, 1982an izan zen hau, baina bera zendu zen gelan sarritan entzun omen izan dituzte algara misteriotsuak. Roosevelt hotela atorkit niri burura, hau ere zenbait mamuren bizileku, diotenez bertako 1200 gelan Marilyn Monroeren isla ikus daiteke ispiluan, bertan bizi izan baitzen ospe handia lortzen ari zen garaietan. Misterioaren esparru hau oso guapoa da, Nik nire esparrura ekarriko dudala esango didazue, baina Hotel California pelikula askotan agertu da. Ara. Tartean Coenen haien The Big Lebowski filmean. Nik berriz nire esparrura ekarriko dudala esango didazue, baina batzudontzat Hotel Californiaren lehen bertsioa euskalduna izan zen. Akelarreren hau, Patriz Dumora handiaren ahotsean. Erakutsi zaudan, hau batzuek ziotera kanponi, ere belarrieta, ongi etorri Hotel Californiara. Nik ere nere esparruan jarraituko dut. Zena edo esatea, negu eta hotz giro ni flow pixkat falta zaio. I've got so much honey, the bees into me. I've got a sweet... Gaurko egunez jaio baitzen David Ruffin The Temptations taldeko abeslaria. Hasieran bigarren ahotsak egiten zituen, baina Smokey Robinsonek erabaki zuen ahots nagusia izateko gaitasuna zuela, abesti egokiak idatzi ezkero.
Horrela, My Girl edo Ain't Too Proud to Beg abestiekin egintzen ezagun. Baina, berak protagonista izan nahi zuen, diru gehiago nahi zuen, izen aldatu nahi izan zion taldeari. The Temptations izan ordez, David Ruffin and the Temptation izateko. Eta hemen, Motown disketxean bertan Diana Ross and the Supremes ere, izan ziren bezalaxe, hori nahi zuen bilatu. Horrek tirabira ugari sortu zituen taldean, eta azkenean, 86ko ekainaren 22an, kontzertu batera agertu etzenean, taldetik bota zuten, eta Motown disketxearekin harremana galdu zuen, gerora bakarlari gisa jarraitu zuen. Se despidió y decidió batirse en duelo con el mar y recorrer el mundo en su velero y navegar, navegar. Y se marchó, barkatu, baina Perales gaurko egunez jaio izana, jak etorri zaite lotura egiteko. Bueno, eta zeletxe, niri karaoke batean abesteko kanta honek flipatu egiten hau, niri beste honek, jarri, Iñigo. Ui, etzen hau zuen nahi zenuen. Urrengoa. Al partir, un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero Hau ere latza da karaoketarako, Eta zuri doia, baina esango diazu karaokeak gorrotu dituzula. Enaiz inoiz izan karaoke batean, baina gogoa izan dut. Japonen erabakita neukan batea jutea, baina oso turbioak iruditu zaizkidan. Turbio edo xelebre xamarrak direnak egunero topa ditzakegun mundu egunak dira. Gaur adibidez, museotako selfien mundu eguna omen da. Norbaiti flipatu du nahiko honekin, Eta hori nahikoa ez badalitz, Winnie the Poohen mundu eguna ere ospatzen da gaur. Tira, uste dut hor sakontzeak ez duela merezi, eta gainera gaurko saioarekin hasi beharko dugu. Arrazoi, gaur Paul San Martin izango dugu gurekin elkarrizketa akustikoan bere azken lan aurkezten eta olako kantutzarra dauzka, Yeah, you've been fooling around with every man in town. I'm gonna kill myself down. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. I've been still in my jeans, I think it's all I need. Kantutzarra dau, baina kantutzarak ere doinuetatik aratagon Leire Barandiaranek aukeratu dituenak. Nik zerura begira jarriko zaituztet, baina ez elurragatik. Espazioan dabilen kometa baten inguruan ariko gara. Ez dakit zer den erresago, kometa baten inguruan aritu edo kometaren ez dakit bideari jarraitzea, edo Adizkinator aplikazioak eskatzen dituen aditzea gozatzea, baino honen inguruan ariko gara. Ez da berria, baina zuek ezagutzen zenuten Adizkinator? Adizkitzer, nik ez. Ez da nigre. Adi, ze bagoa zurtarriak 18 ditu gaur eta aste azkena da. Ongitorri guztioi bigarren kafera, gero ikasiko duzue aditz trinkoen munduan nola murgildu behar duzuen. Aldez aldatuko du gaur, gure sarrera dantza, ez dakien edo ez duen jakin nahi, igual turbio xamarra iruditzen zaio japoneko karaokeak bezala. Idoia da bila oskudun, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gure dantzarekin oso konforme ez dagoen bestea, gartxotun zain letona, Arratsaldeon. Arratsaldeon, baino, ja onartu nuen sinisgarritasunak guztiz galduta daukadala, eta posto naiz, Idoiak oraindik mantentzen duela. Bigotea azten aizaik, Bai. Pixkate italiani giroan. Gartxotino. Gartxotino. Un zaini letoni. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 512 du, arratsaldeak 4 eta 14 minutu, iaia talordenetara bidean dagoeneko urtarriak 18, eta gu hemen 3 Laister gehiago izan eta urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Ongi etorri, bigarren kafera, naiz irratira.
Gartxotun zain leton, azturi egokitu zaizu maite duten tarte hau astea. Asteazkenero bezala. Bai, asko dauzkate, asteko jarri berri dezune temazo hau, baino gaur inoiz baino argiago daukat. Maite dut, udara, eta maiteko nuke are gehiago urte osoan zehar egonkortuko balitze udaran jasotzen ditugun, ez dakit, sentsazio sorta horiek, akaso aste txarra daramate Bloom Mondayaren arira eta ez dakit, neguaren etorrera, berehalako etorrera honek, igual gaizki ohituta pasa degulako abendua, baina inoiz baino gehiago aste hontan maite dut udara. Maite dut etxetik ateratzea galtzamotxetan, ez hiru txamarrarekin, maite dut etxera bueltatzea gauean, nola esaten da, oinak bustita auki gabe, ez dakit, nostalgia asko ematen dit udarak, nuke esango negua gorroto detenik, baino hortxe nabil, gertu nabil. Ez dakit hau rin bat bihurtu nahi dudan, baina idoia zuk zen nahiago duzu, negua, udara, non geratuko zinake? Nik nahiago negua, baina Erasmusa Finlandian pasan unetik gehiago baloratzen dut udaberria. Ez udara, baina udaberria bai. Udaberriak badauka bere xarma, egia da. Izatez hemen ari nintzen bilatzen Gartxotun zain letona eta Iker Laurobak osatu zuten udaberriaren bertsio zoragarri hori. Igual hor dago neurria, Bai, nik azkenean bi hau tenis partida bat izango balitz udaberria ere udararen ez dakit aliatu da, ez? Hau da, hemen azkenan ondorian ere ustez da, egunerokotasunean eguraldiak ez digunean ez dakit gure funtzionamendu hori ukatzen edo mugatzen. Nik ere ez dut maite 55.000 gradu egin eta izerditan gaudenean, baina ez dakit, neguak dauka olako bustita, danak triste eta danak etxian goiz eta ilundu atxaldeko 5 eta 4 denetan eta ez dakit. Blue Monday nabil, inigo, astelenetik. Blue Week izaten ari da pixka, ez? Aberesten Blue Couple of Months. Idoia, zein da zure maite duta? Atzo nebilen The Last of Us ikusteko nahian, HBO kaso egin zut eta hasi naiz. Bai? Baina nere badaukate arazo bat, Luzea da. bai, eta beti hasi naiz oso berandu gauzak ikusten, eta lo hartu nun oso azkar. Baina ikusi nun gutxi horri itxuran hartu nien, edo haindik ez da abiatu nolabait, baina bai, badaukat ja jarrita hor nire HBO-ko ez dakit ikusteko zea hortan, eta ja, jarraituko dut ikusten, eta kontatuko dizut. Pixkat gehiago ikusten dudanean, ea gustatzen ari zaidan, ze horrein gozataukoatola asko esateko, baina barkatu, zeintzan zure maite dut orduan. Nik ez nuen lortu ikusteaz, PlayStationen daukat, HBO, ez daukatelako Smart TV-a oraindik etxean, eta PlayStationeko mandoa kargatzeko erabiltzen duten kablea izorratu egin da, eta hain nintzen, eta hori gabe, ezin naiz HBO-n sartu, eta nintzen kajetan beste olako kable baten bila, enun aurkitu, baina aurkitu nun iPod nanoarena. Eta jarri nun iPoda kargatzen, eta zebilen, eta nire maite duta da, nire iPod zarra 2009koa berreskuratu dutela. Baina, barkatu, zer da, mini USB kargadore bat? Ez, beste bat, baina kajan artean aurkitu nun iPod nanoan kargadorea. Wow, baina espezifikoa da horrena eta ez du beste zertarako. Nik ulertzen dut, zen oso identifikatuta sentitu naiz, guk ere etxean, ez dakit nola baina asunto guztiak PlayStationarekin konektatuta ditugu, bai YouTubea, bai guk ez dakagola Netflix eta historia hondik, baina eta badakit zer den hori beste gauzok bezala bateriari gabe gehatzen dena. Nik uste, mobileko batek ere funtzionatzen didala, baina bai, modu berezi batean jarrita. Mobil zarretako. Bai, claro, nik beti zarra eta Android ze hauek. Eta galdetu nahi nizuen, The Last of Us dezta PlayStationa pixkate abia puntu ezeratuta, hori joku famosoa da. Nik ez da jolastu, baina ez dakit, iritsi zaitea ize moduko bat, orain zegin dute... Ez zuen astelenean bigarran kafea entzun Gartxotek eidoia? Ez. Euriari zea hain nintzen, kauen dioska, esatea da. Bai, adaptazioa. Bale. Eta zer da, zombiena, holako historien bat? Bai. Eske badaka postapokaliptikoa. Izenak... Bueno. Bai.
udaberria eta neu zara. Guk udaberria nahi genuke, hemen... Bai, da, jende, egongo da lare jendea gu bezala, ez? Guk jatzen gara neguari horazarre egiten dion jende hortaz, egin ditu nabardurak, ez? Hor privilegiotik ere askotan ze erresizaten den, elurroa eta negua ze ondo. Baina egongo da gu gorrotatzen gaituenik ere, noski. Ze pixua den jende hau, neguaz kejaka, noiz iritsiko den eguzkia, eta guk ere badu gurea. Bai, neri gainea, ez dakizatik keja normalian iritzia baino askoz originalagoa iruditzen zait. Keja ere bada gizakiaren baitan nere ustez mantendu eta aldare batean jarri ez, baino aizu, kejatzia gauza da, eta noski gu gure privilegio guztitatik ari gehala, baina izu aukeran jarrita, eta maite dutak, eta ez maite dutak, eta gorrotoak hemen sailkatu bali maitugu, biba udara, biba udaberriare pixkat, eta negua mesedez, inoiz ez. Eta neu zara, lausoa da bien arteko marra. Tira, hemen entzuten ari garena 5. saioan Iker Lauroba eta Gartxote Unsainek eskini ziguten udaberria kantua, baina nik nire maite dut ere bota behar dizuet, eta, asko dauzkat, asteko maite dut arraizopa. Bai, asko gustatzen zait arraizopa, eta atzo afaltzeko, afaria noen, bilera afari horietako bat, inauteritako kontuak eta antolatzeko, eta esanin, egiten du notzakin, eta igual zopan bat, eta arraizopa ondo, eta bai da. Saiatu nintzen arraizopa erosten horrondoko karnizerin, ez zeukaten. Kuriosoa da, arategi batera joatea arraizopa erostea, baina hala da, oso nahi egiten dute, baina bukatu egin zitzaien, eta tira, supermerkatura joan, eta erdi egindako horietako bat erosi nuen, baina ona zegoen eta arraizopa maite dut. Baina batez ere maite dut inauterietara bidean, eta justu oraintxe hilabete geratzen da inauterietarako, ez dakit, antolakuntza prozesu horretan guztian ematen diren bilerak, entxeguak, lana, gaur hartxaldean saxoa jotzera noa, zelen urterik ez dut jo, eta ez dakit, Espainia egin beharko dutola ekspres hilabete batean, baina naiz eta estres puntu bat sortzen duen, maite dut giro hori, eta horixe da nere maite duta. Eta nere beste maite dut badaukat, eta da, hain zuzen ere, Laizter izango den kontzertu berezi bat. Ze aipatu dizu eguna betan, badugula zozketa bat zuen artean egiteko, Margarida Marinoren, biharko Barakaldoko antzokiko kontzertura begira. Eta oso urrutitik etzarete Barakaldora joango ez, eguraldia ez dago, kotxearekin ola Euskal Herria zeharkatzen ibiltzeko plazerrez, baina tira, guk bi sarrera dauzkagu zuen artean zozkatzeko, eta hortarako, idatzi behar duzue, sarrerak hitza, gure 688-722-444 telefonora, WhatsApp edo Telegram bitartez, Instagramen ere egin dezakezue, gure historian hortxe zeldatxo bat jarri dugu bertan sarrerak idazteko, eta gaurko saioa oraindik utziko dizuegu idazteko, gaur saioa bukatuta jakinaraziko dugu, zein den bi sarrera horien irabazlea. Margarida Marino, biolontxelista galiziarra, bihar helduko da Bilbora, espero dugu hegazkinak eguraldiarekin ere arazorik ez izatea, eta arratsaldeko 8:00 izango da Barakaldoko antzokian, Barakaldo antzokian, beraz bi sarrera horiek nahi dituenak sarrerak idatz dizala. Sarrerak hitza idatz dezala gure, izan streamingean, mugikorrera bidalita, edota Instagramen. Eta noski aurrera egin aurretik, eta doinuetatik aratagon murgildu aurretik, Gartxot, Leire Barandiarenekin izan zara. Konta iguzu, hola labur, 40 segundutan, ze girotan murgilduko garen, edo nondik ibiliko garen? Beste behin, doinuetatik aratago podcastean, ez dakit, musikarekin harremana duten pertsonen laukantu kutxun ezagutzen ditugu, badakizu, eta gaurkoan, Leire Barandiaren ezagutzeko aukera duki dugu, eta kuriositate bezala kontatuko dizuet, normalean jendean nere etxera konbidatzen dudala, nere salan kafea eta biniloei begira alako kontekstu berezi bat sortzeko, baina eguraldia eta negu alu hau medio, atzo ni hurbildu nintzen Leiren etxera, eta kuriosa da, bere Nikole alaba txikiaren gelan egin genuela gaur entzuteko aukera izango zuen elkarrizketa hau, eta hor txibili nintzen taka-taka eta pelutxe eta gris-gri eta gli-gli hoien artean, eta berezia, bere aukeraketa eta kontekstua. Hemen doinuetatik aratago, Gartxotun zein letonaren eskutik. Keep calm and Bigarren Kafea.
Eguerdion, atxaldeon gabon, ongi etorri doinuetatik aratagoren atal berri batera. Gaur egia esan, egoera kurioso batean nago. Ez nuen pentsatu inoiz podcast hau behingo nuenik ume txiki baten geran, baina horrek baduka arrazoia, eta arrazoi hori Leire Barandiaran da. Ongi etorri, Leire? Kaixo. Eta bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko gonbita luzatzagatik, badakizu entzuleak hemen astero pertsona berri baten lau abesti kutxun ezagutzera ekartzen zaituztegula, eta gaurkoan ere lagun handi den Leire Barandiaranen etxera etorri naiz, eta oraintxe bertan bere alaba Nikol ere gelan gaude postaiuz eta inguratuta, baina pentsatzen naiz, eta ni hemen bizitzeko ikusten naiz, hemen biziko nintzateke hola lurran mailan dago noioentan, jostaiuz beteta, baina bueno, zutaz hitzeita etorri gara Leire, eta kontatu iguzu pixkat, zeintzea baino gehiago, zertan aritzen zara? Lan interesgarri badakazula urte jozu entzulari, zertan aritzen zara? Nik kimika ikasi nun, eta oraintxe bertan lan iten dut Biralgen, ez dakit, Donostin bizidan jendeak ezagutuko du, orain oso famatua bihurtu da, baina hori Biralgen terapia genikoa ekoizten duen enpresa baten iten dut lan, pixka bat validazio lanetan eta desbiazioak. Gertatzen diren arazoei erantzuna ematen saiatzen naiz. Pixkat beti ikuspuntu zientifiko batetik. Hau aipatzen nuen zen, nik banekien, baina kuriosoa da, askotan hitz egiten dugu igual, sorkuntzarekin edo eszenikoan zerbaitekin harremanduago gaudenok sentitzen dugula musika, ez dakit gure bizitzan elementu importante bat bezala, baina biztan dago musika eta hemen podcast honetan askotan aipatu dugu jende guztiaren bizitzan nahiko energia importantea dela, eta badakitzu ere musika zalea zela, horregatik zaude gaur hemen. Pixkate esplikatu duzu entzuleari, zure musikarekin harremana nola izan da bizitzan? Etxean jaso dezu, gerora, kontzertutara juteko ohitura dakazu, nola definituko zenuke musikaren garrantzia zure bizitzan? Musika oso nola definituko nuke daukan garrantzia nire bizitzan. Daukan garrantzia, definitzen da nire bizitzarekin bakarrik, ez? Beti egon da presente bizitzako atal guztietan, ondo pasatzen detenean musika daukat de fondo, ikasten daukadanean musika daukat jarrita konzentratzeko, autobusean noanean musika daukat, ezakit da, beti nire lagun bat bezala. Nola etorri zitzaidan bizitzara? Umean nintzanean gurasoak jartzen ziaten oskorri, eta horrelako musika, gero txirrimirri eta txiribiton. Klasiko. Eta gero pixka bat hasi nintzanean nire gustuak eukitzen, gustatzen zitzaidan asko elurra, elurretan ibiltzen zan gandea, entzuten zuen asko Limp Bizkit, Linkin Park, ez dakit, Offspring horrelako musika entzuten hasi nintzen, eta gehiago punk, rock, horrelako musika. Egur pixkat, esaten. Bai, egurra, baina, nerabeak behar duten azta. Bai, urteekin lasaitu geha denak, jungea erritmo lasaiagota. Ziur nago, eukiko dituzula milak abesti, eta badakit beti zaila izaten dela lau aukeratzea, jende guztiak esaten dit, baina hori da helburua, eta jolaztu zaizu, hasingo, lehenengo kantu kutxuna ekarri nahi izan diguzuna, zein da, eta zergatik aukeratu duzu? Nik lehenengoa, esan beharra, niretzako nire gehien gustatzen zidan taldea Bon Iver. Eta aukeratu behar baldin badet Bon Iverren abesti bat, ez dut aukeratuko, igual gehien entzun detena edo nire bizitzan gehien egon dena bestia, baizik eta azken aldian gehien entzun detena, igual, dela gutxi nintzen bere kontzertuan, Madrilen Within Centerren, eta izan zen, increíble, ze soinu, eta bere azkenengo, ez nago ziur azkenengo diska den, edo hori. Bai, azkena da. Diska hortik, ustez Heima ditzen dela bestia. Besti hori, ez dakit, asko gustatzen zait. Temon. Bai, gustatzen zait nola nazten ditun, ez dakit nola... Elementuak. Elementu ezberdinak, edo, eta horrekin ditzen ez. Ez esango dut, aipu txiki bat egitearen, Bon Iver nire sortzaile favorito enetariko bada, talde bada izatez, nahiz atzean Justin Vernon izeneko musikari handi badaukan, ezagutzez dezuen entzule hontzat, jakin, lau disko atera dituela. Nahiko famatu egin zen lehenengo diskoarekin, hain zuzen ere, badagolako pixkat mitifikatuta, baino tipoa basora joan zanez, olako haustura emozional bat eta gero, pixkate isolatuta,
eta hor esaten dute mikrofono eta MacBook batekin, maketa bat egin zuela, 8 abestikoa, eta hor desahogatu zela a full, eta berak ez omen zuen hori horrela kaleratzeko asmori, gero ondo grabatu nahi zituen abesti horiek, hau kontatzen dizut horrela frikia nahizelako, eta lagun batzuk esan zioten, baina, hau atera zazu. Eta aterazun... Lagun honak. Hori da, Foreign Forever Ago izeneko lehenengo diskoa, oso famatu bihurtu zen, eta egia esan disko horri Dario mina eta Dario sinpletasuna. Nik uste jende asko horrekin identifikatzen dula, baina niri tipoa pila gustatzen zaiz, gero bere ondorengo 3 diskoetan, eta azkena ere aipatu duzu, egin du horrelako evoluzio bat, hasieran oso biluzia zen folka, gero beste instrumentu batzuk edo elementu batzuk gehitu, gero elektronika horrela oso arrara joan zen, eta azkenengo 4. diskoa hau da denen nasketa moduko bat. Eta niretzako Heima ere esango nuke azken diskoko abesti borobilena edo dela, niri ere oso zalea naiz, ez naiz bat ere nola esaten da objektiboa, Baina hemen bentajakin jolastu, Bai, eta nik aspaldi ez, baina ikusi izan dut zuzenean, baina inbidia ematen diazu, eta gainera uste ere orain bizi dugun negu eta eguraldi honekin asko enkajatzen duen tipo badala. Gainera, onkerez banago Bon Iver, frantsesez hitz joko bada negu hon, edo lako zerbait ez da? Iber da... Hori da. Txapa da, gehi ematen dira. Txapa ez, hype asko sortzen ari geha. Ez badezue Bon Iver ezagutzen, entzuleok, nik uste eta sorpresa gara izango da. Leire eta bio gomendatzen dizugu pazientzia hartu eta artista honi aukera bat ematea, zen Heima izugarrizko altxorra da, baina beste 1000 ditu. Eta hemen kiston lista egin nuen nuke biok. Baina, hemen entzungo dezue Bon Iverren Heima bestia, Aian Ai azken diskoa, eta ea gustatzen zaizuen. I waited outside. I took it remote. I wanted a bed. Tell the story or it goes. Tell the story or it goes. Full time, you talk your money up while it's living in a coal mine. Full time to call your ma. Hey ma. Told folks you know you mope it up. Well, you wanted it to hold it. You're back and forth with that. I waited outside. I was toking on dope. I hope that it'll go in a minute. In the past that you know. I wanted all that mine, sugar. I wanted all mine. I had a heavy mind, sugar. I took it was right. Full time, you talk your money up while it's living in a coal mine. Full time to call your ma. Hey ma. So won't you know you mope it up? Well, you wanted it to hold it. You're back and forth with that. I waited outside. Then you took me in the room and you'd offered up the truth. My eyes crawling up the window to the wall from dusk till dawn. Let me talk to him. Full time, you talk your money up while it's living in a coal mine. Full time to call your ma. Hey ma. So folks you know you mope it up. Well, you wanted it to hold it. You're back and forth
entzun dugu Bon Iverren Heima temazoa, eta, bueno, leheno hitzein dugu, eta Justin Menon jarri dugu merezidun aldarean, aseke espero dut gustatuko zitzaizuela, eta aukera bat emango diozuela Leireri esker Bon Iver artista buskari. Aurrera goaz Leire, bigarren kantu kutxuna zein da, eta zergatik gara dugu. Azken aldin asko entzuten ari naiz kantu hau, eta horretik ez dut, emakume euskaldun batek abesten du, eta da pixkat soinu elektronikoa arraroa ez dakin dira asko gustatzen zait, Berde Prato. Tolosakoa, bai. Bai, neskaren kopla edo izena naiz oso ondo goratzen, neskaren kanta. Neskaren kanta da, bai. Eta pila gustatzen zait abesti hori, pila gustatzen zait ze sensibilidadearekin kantatzen duen, eta nola, bere abesti horrekin nola bidai batera eramaten zaitun. Bai. Orainik emango dizut inbidia pixka bat, zen, bueno, seguro zuk ere ikusi ez duela, nik duela gutxi ikusi nuen, zuzenean, tabakaderan. Hanik ez ikusi. Eta egia esan, nola ez beste maila batean ezin da konparatu, baino bere gaztetasunak daukan edo eman dizkion medio horiekin, irutu zitzaidan, Bon Iverrekin aipatzen genituen gauza asko, bere egin zituela, da, oso xumea zan argi joku eta soinuarekin, tabakalerako sala kluben zan, lortuzun, zakin nola deitu, baino kiston giroa, bai, zuk esan dezun bezala oso tipa... Mistizismo. Bai, berezia, zentzu honenean, irutu zitzaidan neri, eta orain bere izena aztu zait, baina, bueno, bai, Berde Prato tolosarra da. Okerrez banago, lehenago beste talde batzutan ibiltzen zen, eta Berde Prato da pixkat bere bakarkako edo proiektu berria. Eta bai, egia da, kiston guztua dukala soinuan ez ezik bere planteamendu guztian, bideoetan, zuzenekoetan. Orain ere kaleratu ditu euskal kantaren bertsio batzuk, eta... Entzun ditut, brutalak. Brutala dira, niri asko gustatu zaizkit. Arsuaga uste dala. Ez dakizera, arsuaga, behiratuko dut. Bai, behiratu. Baino, bai, niretzako adibide garbia ere, nola gaur egun... Ni horrendik gaztea naiz, eta gehiegitan aurkitzen dure burua olaitz egiten, baino. Jo, niri egiten den kiston ilusioa, ni baino askoz gazteagoan jendeak benetan garrantzia ematea zuzenekoetan, eta bere planteamendu artistikoetan Berde Pratok egiten duen bezala gauza guztiei, eta berez nabari da, gusto ona eta talentua batzen direnean, eta ausardia ere bai, zen askotan... Horrelako proposamen bereziak egiteko ere behar da ausardia puntua. Eta gero, teknologiak ematen dizkizun baliabide horiek erabiltzea, baina elegantziarekin erabiltzen jakitea daukan gaztetasun horrekin, ez? Ze batzutan igual hain gaztea zeanean ez zea hain elegantea. Eta dago jendea doai hori daukala. Gaztetasunarekin elegantzia lukitzea, eta niri horreken bide ematen dit. Bai, niri ere, ez dakit sanoa edo insanoa, baina... Jende fina, bueno, jende oso finatzea. Igual kosta zaizu pixka gehiago. Baina niri kanak gazteat, baina bai, pixka kostatu zait. Ba, mentxe entzungo dugu Berde Pratoren neskaren kanta, gomendatzen dizugu ere hau usteet diskokoa dela, baina orain beste epe txiki bat atera du Leirek esan duen bezala euskal bertsio batzuekin. Eta hori ere gomendatzen dugu. Zuzenean... ikustoko aukera duenak ere gomendatzen dizuegu benetan aukera bat ematea, zen Berde Pratok egiten duena, ez dakit ezoikotzat joko nuke, nire ustez bai, zentzu honenean, nola ez, baino bada berezia den zerbait, eta nire ustez entzulearen atentzioa merezi duen zerbait. Ba, entzune ingo dugu, hementxe dakazue, Berde Pratoren neskaren kanta abestia. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Te asomaste a la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Qué hermoso era tu pecho, una blanca luna. No lo cubras la camisa, solo lo importuna. Querida, me condenas sin guardar
rostro. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Te asomaste a la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Qué hermoso era tu pecho, una blanca luna. No lo curas la camisa, solo lo importuna. Querida, me condenas sin guardar reposo. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Hortxe entzun dugu Berde Pratoren eskaren kanta, begiratu dugu Googleen eta Ana Arzuaga da. Berde Prato izenaren atzean dagoen emakumea. Espero dugu gustatuko zitzaizuela eta aukera bat emango diozuela. Beste artista askori bezala askotan erakusten zaizkigun lehen lerroko artista horien atzean badaudelako harribitxi pila bat eta hauren eretzako horren adibide bada. Aurrera goaz daire, hirugarren kantu kutxuna, zein da? Ba, nire kantu kutxunetariko bat, dela I Need My Girl, The National taldekoa. Pixkat Bon Iverren, ez da Bon Iverren estiloa, para nada, baina, bueno, justo... Baditu antzekotasunak, baina Bai. ulertzen dut ez esan edizun. Ez da berdina, baina, Bai, gaina behaien artean diska bat atera zuten. Bueno, Big Red Machine Bai. taldean. eta Taylor Swifti ere diskak produzitzen dizkiote, eta niri pila gustatzen zait talde hori. Eta I Need My Girl da, pixat, itzaldanera bestia. Bueno, jakin dezala itzal hemen bikotea, edo bidai lagun, edo Bai. melontzio, edo zala. Nikoleren aita. Bale, hori da, zure alabaren aita. Bai ez, beti bikotetan izaten da askotan ez dakit Bai. momentu batekin konektatzen da, edo ez dakit harremana definitu ez, baina harremanaren helduleku izaten da besteak, eta hau da zuena. Bueno, hau eta Bon Iverren beste bat, baina... Bakarrik bat dala, Leire, bakarrik bat izan behar dala. Bai, jo, esklusibidad hortarako ere bai. Claro, bat. Bakoitzaren zat bat. Jo, nik The National bira ezagutzen dut, entzun dut, baina bai da talde bat, beti esaten den, pixkat sakontzeko pendiente daukadana. Bai. Egin bat, antzekoak, epatu egun bezala, antzekoak diren talde asko maite ditutelako, Bon Iver, nik aibez Big Red Machine entzun dut, Bai, The National eta Bon Iverreko kidek batera egin zuten proiektu hori asko entzun dut, baina The Nationali ez diot bainik aukera bat eman, eta kostiente naiz, irakurri eta ikusietelako taldea handi badirela, eta izugarrizko
jarraitzaile pila dituztela, baina abesti hau ez dut ezagutzen zer dauka abesti honek zure ustez alako abesti ez dakite bikote baten erreferente edo mugar izateko. Ez da bikotaten erreferente, izan da nire abesti bat nik asko entzuten dut, eta azkenen itzal, gitarrakin aterazun, da niri ni pozik ikusi nahi nagoenean, pixkat gitarrakiko baina da pixkat Matt Berningerrek daukan abestia. Eta, berriro ere ez dakit nire igual, sentsibilidadeari garrantzi handia ematen diet, eta gustatzen zaizkit, sentsibilidadea transmititzen duten. Ahotxean diozu, ez? Bai, ahotxean. Bai, nik entzun dut zerbait, eta kostiente naiz, ezagutzen dut tipo honen ahotxa, eta egia da, batzutan, askotan aipatzen da, ere, teknika versus, ez dakit, arima edo, eta ez dira, bi gauzan ere ustez kontra jarria, baina egia da, hots batzuk badaukatela, izan gabe, ez dakit, beste munduko teknikoki, gitarristekin ere pasatzen da, baina izan gabe teknikoki puntakoak badaukatela, aipatu duzun, sensibilidade punto hori, ez dakit nun egiten diguten katapunkrek, baina egiten digute, eta nire adibez Justin Vernon, Bon Iverreko abeslarekin pasatzen zaite, eta ez zaita jola oiukatu edo falsetea edo grabea edo zera egiten du. Bere hautsa da. Bere hautsa egiten ditu. Eta pentsatu nahi dut, The Nationaleko abeslariak ere antzeko zerbait eukiko dela, horren beste zale izateko, ez? Bai. Eta, abestia gainera entzuteko oso erresadia, pixka da, gitarrak... Aipatzen du adibidez hitzetan zerbait horrela deigarria? Ez. Gainera letra inglesez da, eta badakit letra askotan entzun detelako, baina ez diot inoiz erreparatu horri. Jo, horren niretzako daka doble doble meritua bere aldetik, ez? Hori nola dan, ingelesarekin aiz da, nik badakizu ingelesa ondo hitz egiten dezuan, nola dan batzutan, ez diogula erreparatzen hainbeste ez, igual gaude kiukifulu eta flip eta geratzen gara fonetikoki zerbaitekin, jo, baina ala ere, idea goratzen digute eta let's go, eta hori ditzen zait. Bai, niri ere, eta gero, adibidez, orain hori aipatu dezula, burura etortzen zait ezakit, adibidez, berri txarrak. Borkaren ahotxan eretzako ere, da pixkat kasu hau bezala, ez? Eta gainera, ez hori bakarrik baizik, eta bere letrako sona diala, eta askotan lotzen ditu. Bai, horrek egiten digu doble. Bai, doble, horrek ja alde guztitatik ematen digu. Gorka ulertzen dugu, eta eskerrak. Oso, ondo, The National entzungo du, nola zan abestearen izena? I Need My Girl. I Need My Girl, inglesa nahiko kontrolatzen dugu, eta nire neska behar det, esan dugu, ez? Hemen txelakazu eleire eta itzalera abestia, kasu honetan leiren 3. abesti kutsuna, The Nationalen I Need My Girl. Says that I look taller, but I can't get my head around it. I keep feeling smaller and smaller. I need my girl. I need my girl. Remember when you lost your shit and drove the car into the garden? You got out and said I'm sorry to the vines, no one saw it. I need my girl. I need my girl. I'm under the gun again. I was a 45% of them. I know I was a lot of things, but I am good, I am grounded. David says that I look taller, but I can't get my head around it. I keep feeling smaller and smaller.
things that I should never laugh about in front of family. I try to call you from the party. It's full of punks and cannonballers. I need my girl. I need my girl. I'm under the gun again. I was 45% of them. I know I was a lot of things, but I am good, I am grounded. David says that I look taller, but I can't get my head around it. I keep feeling smaller and smaller. Keep feeling smaller and smaller. I keep feeling smaller and smaller. National taldearen I Need My Girl, aurrera goaz, Leire, zein da gaur programa agurtzeko erabiliko dugun zure kantu kutxuna? Ojo, temazo bat izan behar da. Bai, a ber, pixkat bailongo bat jarri barko. Oin eguraldi eskaxa dakagula egun hauetan, hobeto podcasta maitzeko pixkat jendia dantzan jartzen. Pentsatu dut, La Casa Azul. Hori da... A ver, hori da... Grupo indie español bat. Ta neri pila gozen zait, Nunca Nadie Pudo Volar. Abestia. Ez dut ezagutzen? Ez, horrekin, fijo, ondo pasako dezula entzuten, fijo... Letra ulertuko dugu, gainera? Bai, letra ulertuko dezu eta jeikiko eta saltitoren bat emako dezu. Besterik, gabe, entzun egingo dugu, zen ni ere irrikitan nago, berriz ere eskarik asko Leire. Zure, etxeko ateak irekitzagatik. Gaur bezalako egun baten nire etxeraino hurbildu izana ere. Kistone huria egin du gaur. Olako astea komendatuzte eta plazarra eren, eria. Hemen txegaude Nikole txikiaren gelan jostaiuz inguratuta, dordoka, etxakize, taka, ozak nola esaterian gauza hauek. Baina esan dakoa, mil esker, Leire. Eta, aurkezuz azuzuk azkeneko abestia, izena aztuz daitela. Nunca Nadie Pudo Volar, La Casa Azul taldekoa. Hemen txedakazue, eta zuei entzule, urrengo astera arte, eta aste una pasa. Aio! Agur! Voy a salir, aquí no puedo respirar. Sellé ventanas para dejar de sentir. Y ahora no siento más que astenia emocional. Quiero descomprimir, volver a ver con claridad, tomar las alas como Reichelt en París, planear y ser aurora boreal. Quise dejar de oír
Todos decían, tienes que parar, debes desistir, tienes que esperar, tienes que olvidar. Y yo quería volar, yo quería volar. Nadie pudo volar, nunca nadie pudo escapar de aquí. Saltaré al vacío total y voy a sobrevivir. Nunca nadie pudo volar, nunca nadie pudo escapar de aquí. Se aferraban a este lugar, fieles hasta morir. I'm in a big sphere. The sphere protects me, it makes me feel secure. But the sphere isolates me, it makes me feel alone. Alone in the universe. Ícaro salta, abre las alas, siente la fuerza, quiere elevarse más. Déjalo, grita, no quiere perderle, suplica que baje, implora que vuelva atrás. Quiero ser libre, cruzar la galaxia y el universo, quiero verse el Keep calm and bigarren kafea. Ba, hortxe azken ordua, baina guk beste giro batzutan murgildu behar zaituztegu hementxe bigarren kafean. Uste dut kometei begira jarri bar gaituela idoia dabila uzkudunek. Negua iritsi zaigun honetan, denok gaude zeruari begira, elurra noiz hasi edo geratuko den zain, norberaren egoeraren edo interesen arabera. Baina arrazoi meteorologikoak alde batera utzita, zein da zerura begiratu zenuten azken aldia? Buah. Atzo, zea esku altxata. Bai, baina zerura begiratzeko beste modu bate behar dugu, Atzo oinatein argia joan zen ia 2 orduz, eta izarrak ikusi ahal izan genituen, antzegoen Orion hegoaldean, baina jendeak linterna moduan erabiltzen zuen mobila eta pixkat itxutzen zuen bista hori. Ara. Eta behar bada baloratu genezake datozen 2 astetan kaletako argiak itzalita uztea gauean. Duela 50.000 urte gizakiak ikusi ez duen gertakari baten lekuko izan gaitezkelako, eguraldiak eta gure herrietako argi poluzioak ahalbidetzen badu.
Black holes and Duela 50.000 urte, gizakiak ikusi ez duen gertakari bat. Eta egongo da oraindik argiak piztuta nahiko dituenik. Zer gertatuko da, Ba, hilabete amaiera aldera, C2022 E3 ZTF izeneko kometa begi hutsez ikusi ahal izango dela iragarri dute astronomoek. Jo, esango nuke marketing giroan behintzat ez daudela oso kezkatuta, ez? C2022 E3 ZTF izenarekin Ematen du wifi-ko klabe luzeoitako bat, ez? bai, hirugarrenean asmatzen duzun horietako, ez da? Ba, hau gertatu zen azkeneko aldean neandertalak ginen oraindik. Eta glaziazo garai betean bizi ginen, ba, pixka bat orain bezala. Eta, bueno, aipatzen zuen izen hori, ba, hartzen du, hain zuzen 2022an aurkitu zutelako, martxoan, Jupiter planeta igarotzen ari zela, eta ZTF da, ba, proiektuak, aurkitu zen proiektuaren izena. Aha. Edo siglak. Bere perihelioa, hau da, eguzkira gutxieneko distantzia duen puntua urtarriaren 12an izan zuen, eta jakina eguzkia orbitatzen duenez, ba, bueltako bidea hartu du dagoeneko. Dena den perigeoa edo lurrarekiko gutxieneko distantzia duen puntua, otsaiaren 1 eta 2 artean izango da. Lurretik 0,28 unitate astronomikotara pasako da. Wow. Beraz, Santageda bezpera ino pare bat egun lehenago. Hoxe. Hor kokatzearen. Ba, horregatik esaten dute datarik onenak orain ditugula kometa ikusteko, baina badakigu izar eta konstelazioak ez direla edozein unetan ikusten. Ordu zehatz batzuetan baizik. Eta... Nik horien ekien, Nik uste nun behin ikunduta ja igual ziola, baina ez taula. Ikusten ditenez. Kasu honetan, ba, berdina gertatzen da. Ura ikusi nahi dutene goiz jaiki beharko dira. Goiz-goiztean ikusten baita hobeto. Ipar mendebaldean, zehazki, Hartzandiaren konstelazioaren azpian. Eta datareik onena zein izango da, ba, pertsa genezake urtarria amaiera hori izango dela onena, ez? Bere perigeoan, baina komenigarria da ilargiak alik eta distira gutxien izan dezan, eta horregatik ba, urtarriaren 21 izendatu dute observaziorako datarik egokiena. Egun horretan baita hilberria. Larun batean orduan. Bai. Eta ipar-mendebaldera begiratu behar badugu, esan dezakegu Euskal Herritik denak pixka bat Bizkaia eta Kantabriako mugara begira jarri behar dugula gutxuera bera, ezta? Horre ipar-mendebaldea. Aruntza, hartxot. Aruntza. No aizea seinalatzen. Bai. Tren estazioa. Dena, rekto jarraituzkio, nik uste, hortxe agertuko ziala, Barakaldo ingurura. Bueno, brujula mugikorrean ja edozein dauka, eta hortxe begira ezakezue ipar-mendebaldea gutxuera non geratzen zaizuen, eta listo. Orain neguan bilatzen ari garen eguzkiaren kontrako aldean. Hori da. Urtarriaren 21 beraz, observaziorako datariko egokiena. Hala ere, Idoia, interes asko duenak igual, egun pare bat lehenago edo ja gaurtik, az daiteke ez, pixkaten saiatzen, ze hor gero egongo dira, noski, zeruan lainoak ez egotea eta bestelako beharrak ez. Ostarte batzuk egongo dirala badirudi. Bai, egia da, larun bat asteburu aldera, bai. Haino guraldi txarra izango. Eta zeruan nahikoa ilun badago, begi hutsez ikusi ahal izango da. Iragarpenek baitiote argitasun handiagoa izango duela egunak pasahala. Hala ere diote astronomoek onelako iragarpenak ez direla oso fidagarriak. Ara. Eta, bueno, kometa itzaltzen joango balitz ere, teleskopio edo prismatiko xume batzuekin ere ikusi beharko litzateke. Ados. Eta, bueno, guztia, jakina, ipar hemisferioari dagokionez, hegoaldetik entzuten gaituztenek, otsaiera arte itxaron beharko dute. Beraz, ni badakit Lurmutur hirian tarteka entzuten gaituztela, adibidez, Cape Townen, Ego Afrikan, eta beraz, lagunen bat badugula joan dik, eta han otsaiera arte itxaron beharko dute, ego hemisferioa, jende asko bizi ego hemisferioan, da, izango ditugu entzuleak, nio niri laguna etorri zait, batean, hola, burura. Waiting in the sky, he'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds.
C2022 E3ZTF, periodo luzeko kometa da, eta mota honetako objektuen orbitek gure eguzki sistemako txoko aldenduenak bisitatzen dituzte, kanpoaldeko planeten ibilbidetik harago. Kanpoaldeko planetak dira gasezko erraldoiak, Jupiter eta Saturno, eta izotzezkoak, Urano eta Neptuno. Wow. Hor todeietik datozela uste da, eguzkitik 10.000 eta 50.000 arteko unitate astronomikoko distantziara orbitatzen duen kometa hodei batetik. Eta orbita oso luzeak dituztenez, periodo luzeko kometa baten agerraldia gertakizun berezia da. Dezakegu, Nik bizi osoan ene burua satelitetzat eta gaurzen gauz ikasten nahi naizen ideaik ez nuela ohartu nahi zinu. Haupa, idoia hainbeste datu interesgarri emategatik. Hortu zara. Hortu naiz. Orain guk kontagiatu dugu pixkaten. Baina ez dantza, idoia horto deietatik jasoko dugun lehen bisita. Bueno, gartxotena zaparte, lehenagokoak ere izan omen dira. Bai, ezagunena 1680an, 1680ko kometa handia bezala ezagutzen dena, galaxiako txoko honetatik etorri zen, eta garaiko idatziek diotenez isats izugarria zuen, luzea, eta egunez ere ikus ziteken. Orain lurretik urrun egon arren, kometa oraindik ikusi daiteke Liv Berkshireren kuadro batean, eta ikuspegi zientifikotik ere garrantzi handiko kometa izan zen. Teleskopio aurkitutako lehena izan baitzen eta Newtoni balio izan zion oraindik garapen fasean zuen gravitatearen teoria frogatzeko. Eta, kometa hau argien garaiko argirik distiratsuena izan zela esan daiteke. Wow. It's lonely out in space on such a timeless flight. Guapo, pentsatzea, 1680 urtean, duela 350 urteia, norbaitek ez utzi zuela ja horren erreferentzia idatzia badagoela, ez? Nola jakin eta oso... Bai, eta gainera nola esan duzu, argien garaiko argirik alako epika batekin, ez? Bai. Epika beti etortzen da, beti da lagungarria. Badu epika eta poetika, Bai. Elton Johnek ez dio kanturik egin, baina Rocketman hau baliatu dugu hor girotzeko pixka bat. Hale-Bopp kometa ere periodo luzekoen talde honetan sartu daiteke. 86 eta 87 urteen artean ikusi ahal izan zen. Magnock kometa aldiz, 10 urte beranduago bisitate gintuen eta historia hurbileko kometarik distiratsuenetakoa da. Ara, nik gauza desango izut, Magnock hori ez dut gogoratzen, baina Hale-Bopp, horre 11-12 urte izango nituen, data ikusita, eta badaukat buruan horren inguruan entzun edo... Eta Haley ez da iguala, ez? Hori beste bada. Haley, bai. Gero, laizter iritsiko da. Baina, tira, 2011an beste bat iritsi zen. Bai, Lovejoy izenekoa, eta azkena aipagarrienen artean, 2020ko New Wise. Eta hauek guztiak ezin izango ditugu berriz ikusi, baina ez larritu berriak agertuko baitira. Izan ere, kometa hauen periodo luzeak direla eta oraindik ez dugu horiek ikusteko aukerarik izan. Ez da hau Halley kometaren kasua, hau da guretzako kometarik ezagunena, eta infamatua izateren arrazoien artean, egiten dizkigun bisita ugariak daude. Baina pixkate, pankorboko lehengusua ez dela, ez? Oida, ni gehatzen naiz bisitatzen dagoen jendiakin bestiak, Jali dalaia gure imaginaria, gure etxekoa pixkat. 50.000 urtetan behin bisitatzen badituzu, zena ez. Hena zure izena ezakor dauko, oida. Bueno, baina bisita horiek ugariak dira ikuspuntu astronomiko batetik. Bataz beste 75 urtero orbitatzen du eguzkia, eta, periodo motzekoa dela esaten da. Eta mota honetako kometen artean begi hutsez ikusi daitekeen bakarra da. Eta begi hutsez ikusi daitezkeenen artean, bizitzan 2 aldiz ikusi daitekeen bakarra.
Era. Logikoa beraz, hain dokumentatua izatea kometa hau. Azkenekoz noiz izan genuen, Idoia? 86an bisitatu gintun. Nik hortazen naiz gogoratzen, baina asko hitz egin digute Halley kometari buruz. Baina, ikusi ahal izango du, behar bada denok ez, ezin da jakin hori, baina 2071 garren urtean izango dugu berriz ikusteko aukera. Zenbat urte garatzen dira, 38. 38, nik 35 izango ditut. 35 egin ondo, jubilatuta, denbora... Los nuevos 40, omen dira. Hori baino lehenago, egongo dira agerraldi gehiago. Asko gurera hurbildu ala deskubritzen ditugulako. Aurten adibidez, 10 distira magnitudea baino gehiago izango duten 10 kometa gerturatuko dira lurrera, naiz eta oraingoa izango den ikusgarriena. Bowiren Space Oddity honekin egingo dugu aurrera kometa giro eta espazio giro honetan. Eskerrik asko Idoia da birauzko dun zeona. Eta ze kurioso, Nik jarraitzen dut Halley kometarekin ze dauka kristone harremana bagenu bezala eta ez da inbesterako egartxot. Eta ez dugu inoiz ikusi? Ja, baina entzun, zer dan... Txapa mandi guten ikusi ez dugun kometa batekin. Bai. Bueno, baina mi esker, apuntatu ditut hemen... Data batzuk, ez? Data batzuk... 2061 garren urterako itzordu bat. Hitz batzuk, norbait galdetzen bai zertan, ibiltzen zeta, hor, zertik nator, ortodeietik. Ortodeietik, eta bai, Idoiari esker baliatuko ditut hemendik aurrera, informazio berri hauek. Nik laizzer odeietara bidean jarriko zaituztet, baina beste modu batera gaur goizean deskubritu eta aplikazio bat kontatu izuet, Adizkinator, eta hor ere, orbitatzen 75 urte pasa ditzakezu, aditz trinkoekin. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. And the papers want to know whose shirts you wear. Now it's time to leave the capsule if you dare. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door, and I'm floating in a most peculiar way, and the stars look very different today. For here am I sitting in a tin can. Bagoaz aurrera, arratsaldeko 5 eta 18 minutu dira oraintxe, eta kontatu nahi nizuen, gaur goizean, goizetan izaten dut, esnatzerakoan joera, odean bueltak haula Twitterren sartzeko, segiro, eta batutan Twitterren pixkat atzera nabil, alegia. Ez dut aktualizatzen timelinea gehiagiz, oraindik gauzak azken egunetakoak interesgarri izan daitezkenak. Eta atzoko kontua dela, baina Mai Etxeberria Otaegik gurekin izan dugu, maiz nutrizionista, jarri zuen, aditzerinkoak fundamentuz ikasi nahiko nituzke. Orokorrean badakizkidan arren, baten bat ataskatuta daukat. Inor bat daukat taularik edo antzerakorik, eta tira, aritze larragetak idatzi dio, aspaldi material polita prestatu nuen C bat mailako ikasleentzat, ea topatzen dudan, eta Aitor Murgiak jarri dio, Adizkinator, Euskal Aditzak, Google Playeko aplikazioak.
Eta kontatu dudan bezala, ez da aplikazio berri bat, 2021 garren urtekoa da, baina nik enuen ezagutzen, zuek ere esan didazu ez zenutela ezagutzen, eta hemen orbitazioa oso izan daiteke satelitala, irigiten duzu aplikazioa, ez daukala sofistikazio handiko itxura, baina hor badauzkazu, hainbat osagai markatu beharra. Asteko, aditza, ez dakit, ekarri, imaginatu aukeratzen dugula, ezta? Ekarri. Vale. Modua, indikatiboa baldintza alera edo agintera. Zuek esan? Agintera. Mira. Venga, agintera. Oraina, barkatu aldia, orain. Eta, nor. Nik aukeratuko dut. Ark, niri, ura. Ola, simple xamar. Ekarri, agintera, orainean, ark, niri, ura. Bekarkit. Zegartxot. Grazia indit hitzak. Askotan olako gauzak pentsatu hori igual bekarkit zeinek erabili du. Hori kometa bat 50.000 urtetan behin, hau nik uste ez dula inork hau dela aditz kometa bat, baino bromak aparte egia esan aplikazio erra. Beste bat, lasai. Venga, ekarrirekin, baino pixkat simplego. Indikatiboa. A ver, ekarri, indikatiboa. Lehen aldian egingo dugu hau. Nork, nori, nor. Venga, aukeratu nahi duzuena. Ez da, erdikua. Venga. Zuk, guri, ura, zenekarkigun. Hone pixka gehiago sonatze zian. Heili bezala. Heili bezala, ez. Hau erabilt. Zenezake, ez? Bai. Erabiltzeko moduko. Hor gero sartzezkigu dudak, ez? Zenekarkidan, zenekarkin, zenekarkigun, pixkan nahaztu iten gara, eta beste bat jarriko du hemen. Erabili, ez? Darabilkit eta horrelako kontuak, erabili, banere abil, ez? Baldintzan jarriko dugu, hipotetikoa. Nik zuri ura erabiliko banizu, da azken finean bilatzen duguna. Pixketa raro geratu zaiti igual aukera, baina, nik zuri ura erabiliko banizu. Banerabilkizu. Ez, gartxon, nik zuri Fender, jazzbass bajua banerabilkizu, trukean, garagardo artisau batzutara gonbidatuko zintuzket. Lehenago Fender basa hoi euki barda, eta nik ez daukazkizuk ez eukukikit. Neri oso kurioso egiten zaitena da, atzizkido, Eitor horrek, Eitor hori, gainera askotan erabiltzen den gauza da, ez dakit Terminatorren zea badan, baino beti ematen dit, eukiko da kasu esplikazioa, baino beti ematen du horrelako apokaliptikoa den, ez dakit, zerbait bezala, ez pixka beldurra sartzen du, ez? Adizkinator. Nei Akinator gogoratu. Bai, ez dakit. Akinator. Bai, bazan duela urte asko, ze batek ja adin bat du, ere? Ze ona, gartxot, ez gaitu gainzarrak, ja pixkat bai, ondo. A ber, zenbat ez brometa. Zu pentsatzen zenun, Akinator honetan, pentsatzen zenun pertsonaia bat edo, bastakit, fikziozkoa edo benetakoa, eta berak 20 galderekin asmatzen zuen, galdetzen zuen emakumezkoa, gizonezkoa, zenbat urte ditu, beti baiezko edo zezka galderakin, eta 20 galderakin, asmatzen zuen zure pertsonaia hori. Nei hori gogoratu. Bai, niri ez dakit, irutzen zait horrela serio egia den zerbait edo destruktiboa da apokaliptikoa. Seguruenik Terminatorrekin lotzen detelako, baina orduan aplikazionek literalki ez dakit, aditz guztiak eskaintzen dizkizu, ez? Pare bat trinkoak, aditz trinko guztiak. Egia da pixka jokatuta behintzat nik uste badira batzuk gure buruan nahiko entzun arrasak direnak edo zentzu hartzen dutenak,
eta, bueno, Maili Etxeberriak ez, Twitterren eskatzen zuen bezala, pixkat freskatu behar ditut, ez? Pixkat ekarri behar ditut, mingainaren, miaren puntara, ez? Bestela hor dauzkagu, eta bazpade zalantzan aurrean egiten dugu, olako, ez da, jinkana berbal bat, aditz hori ez erabiltzeko, eta nik uste aditzaren koiek pixka freskatuta, erabiliko genituzkela gehiago. Bai, egia esan bai, badauka euskerak hor, ez dakit nola esan, hau iritzi pertsonal bada, zuzentasuna eta perezaren arteko marra oso fina irutzen zainari, eta noski zuzen mintzatu behar gehala gure hizkuntza, baino lehen esan dako ez, hauetako asko, ez dakit bizitzan behin edo erabiliko ditugun, zuk esan bezala, bilatzen ditugulako beste bide zidor batzuk, baina bai, ondo etortzen da noizean behin ere, akaso eskolan behartuta... Ondo dator. Bai, ondo dator. Hor ja trinko bat. Bai. Ai, inigo. Ez, trinkoa da dator. Ondo etortzen da, ondo dator, bai ez? Esan edet, bere garaian... Etorri, ez? Ez dakit, nik horrelako teknizismoetan galdu egiten ez. Bai. Bueno, eta aplikazionek itanoare lantzeko aukera ematen du, adibidez, nik hiri ura darabilkiat edo darabilkinat, zuri gartxot darabilkiat, hiri gartxot darabilkiat da hiri idoia darabilkinat, eta honek gogorarazi dit duela gutxi izan genuela gurean, elkarrezketa bat API aplikazioaren inguruan, eta API idoia dago sortuta, oinatiera itanoan oinarritutako aplikazio batetik abiatuta. Bai, izen bereko beste batetik eratorri zen, 2021 batean atera zuten ingoxonau ekimenekoak, hau erabili zuten, bertako itanoaren erabilera sustatzeko eta jendeak ikasi alizateko. Gehien bat pixka bat nokan zentratuta, ingoxonau talde horrek badu helburu hori ez, emakumeen artean sustatzea itanoaren erabilera. Aizue, igual, zarramarrako lagunei bota behar diegu erronka, ez? Hartu aplikazioa, eta ea lortzen duten elkarrezketaturen bat beraien gana hurbildu, eta, itano, oinatiko itanoan aritzea eurekin berbetan. Bai. Erronka politan, eri fascinantea irutzen zait, nola, leheno aipatu nuen, eskolan akaso, boika ez, baino, beste gauz asko hola pixkat behartuta eta gogoz kontra ikasi genituen garaioiek nola aldatu diren, eta gaur egun nola dagoen aplikazio bat, edo zertarako zentzu honenean diote, beti bezala, da, nahi duenak eskuragarri duela urteen poderioz, geroz eta material gehiago, ez dakit hizkuntzan edo beste edo zertan sakontzeko. Nik ez dakit hau deskargatuko eten. Igual kuriosidade pixka sartu diazu nigo. Bai, nik esan, kontua da, Android plataforman bakarri funtzionatzen duela. Hoxe zaigati. Hoi daukek? Bai. Erabiltzea daukek nahi nun bihurtu trinko, eta ez zait indaiteken hori. Ufa! Aizeit burua egiten olako kortozirkuito bat, gaur soinu probetan Paul San Martin ikusi dugunean bezalaxe, ez da gizula zenbat tekla joditzaken segundoko? Zer da hoi? Lehena hori izan ditugu hemen gu desmotibatzeko, barra motibatzeko makila bat artista, baina brometan ari naiz egia esan erakustaldia soinu proba makarrik ni irrikitan nago, eta ez dakit gaur nola bueltatuko naizen etxera. Igual bilar musika usteko goguakin, edo are indar gehiagorekin heltzeko batek daki. Batetan gertatzen da, pasa egiten da. Nik batzen naiz, gogoan dut Morgan taldea lehenengo aldiz ikusi nuen zuzenean esan nola, venga, ya, entregamos las armas. Bai. Listo, tio, zea, iztekin. Baina, gero... Gero esatzen zu, baina ni majua nahi. Eta laguna dauzketen kontzertuta etorriko diena. Bueno, segitan Paul San Martinekin izango gara, Idoia Davila Oskudun bide batez agurtuko dugu, dauzkazula bestelako gauzak ere egiteko Idoia, beraz, ez da gitaztelen erarte edo agurtuko zaitugu. Bai, zuen mikroa badabil? Bai. Bai, barkatu. Aio, bai. Aio, eta tira, bagoaz aurrera, kuñatxo bat, eta segituan Paul San Martinekin, izango gara hemen, bigarren kafean, naiz erratian. Zarramarra. Espazioa espandio iken dela, ez da?
Amaikabea da. Hau, begira, hau ulertu neben egunean, buruakin izan pun. Ez, zenik, el universo se expande, nik entendiken neben, sala, hemen dauz gauzak, planetak eta hola, eta eten barik, kanpora doiaz, hemen dauz gauzak. Baina, izarrak eta, gero eta separagoak dauzela, eta gero eta... Ez, doiazela porai. Baina ez, hori hola da, baina zergatik ez mugitzen dialako objektuak, baizik eta objektuen artean espazioa sortu egiten dalako. Hau, burrada da. Ja galdu naiz. Bai. Zure poltzika eta diruen artean mogan, ezta? Bai! Igual, hilko gara. Hilingo gara. Bai, spoiler, hilingo gara. Dinosaurioak hil ziren moduan. Claro. Hilko etxarte eta horren mogan. Genesis. A ver. Meteoritoen zer bategaz hil ziren. Esan dakoa, bigarren kafean zaretela eta aurrera guazela, Paul San Martin prest daukagu eta jotzeko gogoz, kantu batekin abiatuko dugu bere elkarrezketa. Keep calm and bigarren kafea. I'm on the streets again, trying hard to give in. Stuck in on a Saturday night. Well, since you say goodbye, I can get you out of my mind. And nothing seems to work out fine. Yeah, you've been fooling around with every man in town. I'm gonna kill myself now. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. I pistol in my jeans, I think it's all I need. Looking for that woman of mine. I gave you my all to keep you satisfied. And now the world keeps spinning around. I met my best friend Jim and we were taking some gin. Tonight I'm gonna get drunk. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. Spending my time, yeah, sipping champagne and laughing to myself. I just wanna lay my head on the ground. I call you one more time and hear the voice of a guy. I'm gonna kill myself now. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. I'm on the streets again, trying hard to give in. Stuck in on a Saturday night. Well, since you say goodbye, I can get you out of my mind. And nothing seems to work out fine. I met my best friend Jim and we were taking some gin. Tonight I'm gonna get drunk. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. Dreaming of my baby tonight. Dreaming of my baby tonight.
entzun daiteke, bakarrik pianoan orain entzun duzuen bezalaxe, edo gaur aurkeztera datorren epe zoragarri hontan entzun daitekeen bezala. You will cry the way I did. Paul San Martin Donostian jaio zen, 1979an. Piano jazzeko goi mailako titulo duna izaki, bluesa da bere pasio handiena. 12 urterekin piano klasikoarekin hasi zenetik. Bluesarekin 60ko hamarkadako Rhythm and Blues talde Britainiarren bidez izan zuen lehen harremanura. 15 urte zituenetik dabil gainera agertokietan eta gaur egun bluesaren piano tradizioan murgilduta dago. Stride edo boogie estiloetan esaterako 2011an lehen lana kaleratu zuen Tracks. Gaztelupeko hotxak zigioaren eskutiketak erostik, bilduma ezberdinak atera ditu, bidean kolaborazio ugari ere. Bilduz bere eraginen artean besteak beste, ezagutza ez ditudan, baina izen pomposoak diruditen Alan Price, Jerry Lee Lewis, Roosevelt Sykes, Memphis Slim, eta esan dakoa guztiz ez ezagunak zaizkidan beste milare badaude, baina gaurkoan Paul San Martin meets The Broken Horns bosgarren diskoa aurkeztera etorri da gurera 2022an The Broken Horns taldearekin elkarlanan egindakoa, beraz kuriositatez betetan agoni eta ongi etorri Paul eta eskerrik asko gurera etortzeagatik. Zemuz, ondo? Ondo, mila esker. Nun argitu behar du, Paul San Martinek gaur eskiniko duen entrevista hau, euskeraz bere bizitzan eskiniko duen lehen entrevista dela, lehen elkarrezketa, eta zinez eskertzen dizugu, Paul, benetan eskerrik asko. Behon dizula. Saiatuko gara laguntzen, badakigu zalantzak badituela Paulek, baina elkarrekin egingo dugu eta, bueno, lehen galdera gotako diogu. Bai, lan berri hau ezagutzeko nimentzat, gogoz nago eta gaur ikasteko gogoz. Paul San Martin meets The Broken Horns, meets ulertzez duenak ezagutu edo elkartu, baina kasuntan kolaborazio bat adierazten duen inglesezko hitz bada, eta hori da diskoaren izenburua. Baina izenburua baino gehiago ere bada. Esaiguzu, Paul, nor dira The Broken Horns eta nondik dator beraiekin egin dezune meeting hau? Vale. The Broken Horns, Iruñeko Broken Brothers bandetik datoz. Bere liderra, Jon Celestinok eta biok, ezagutzen gara elkar 20 urte baino gehiago. Gehiegi igual, eta. Hori da. Elkarrekin ekasi genuen. Lehenengo Donostian eta gero ja Iruñan. Eta bueno, hau da, meet hau jasaren munduan oso tipikoa da. Oso erabiltzen da. Adibidez, Bill Evans meets Chet Baker. Edo disko bat, maite dudan bat, Louis Armstrong meets Oscar Peterson. Adibidez. Eta hau. Beraz, horti datorre... Bueno, lotura hori, jasaren joeratik eta... Zu jakingo zuen inigo, ni baino askoz jantziagoa. Osea, gauztak gehienetan esan daiteke, baina nik ez nekien, gaur egun beste estiloetan ere oso ohikoa da, baina ez nekien bluesean eta jazzean hain ohikoa zenik mitz hau. Eta gero, nik uste jazz bluesetik kanpo, ez dela mitz hainbeste erabiltzen, eta abestitan featuring hori erabiltzen dugu gehiago. Edo lagunduak abesti berri honekin. Lagundu. Aizu, Paul, aipatu duzu Jon Celestino, The Broken Brother Bands ere aski ezaguna da euskal entzulentzat, bueno, kasu honetan, handik ateratako The Broken Horns hauez, nondik aize konponketa hauek, nork egin ditu konponketak, niri, zure baimenarekin, pixkat, Levon Helmsen Ofelia bestira eraman hau pixka bat The Last Waltz pelikularen giro hortara, batez ere aizen giroan, batez ere konponketa horiek, baina beste referentzia batzuk ere badatoz, jakin nahi nuke, ez? Zertan bilatzen zenuena pixka bat aize hauek txertatzean, konponketak norenak diren? Vale. Bueno, niretzako reto bat zen, lehenengo abestia, Dreaming of My Baby Tonight. Gaur, joduzun lehenengo hori entzun du, bai? Hori da. Nik dena egin nuen. Dana. Letra, musika eta aizen konponketa, ez? Hori da. Dana. Niretzat reto bat zen. Hori da. Eta, bueno, eta egia da, nola esaten da, beti gustatzen zait The Last Waltz pelikula, betidanik. Bueno, oso berezia da, oso naturala, ez? Soinu freskua dauka, eta
Dr. Johnen momentua niretzat gogokoena da. Ez? Eta badakigu, Dr. John Nueva Orleanseko erreferentea da. Bueno, gero galdetuko dizut Dr. John eta beste erreferente batzuen inguruan, baina ez dakit, Paul, zure egungo musikan aipatu dugu lehen ere, ikasketak klasikotik abiatu zinean, beste jazz girora egin zenuen gero transizioa, goi mailako jazz ikasketa horiek burutzerakoan, beste estilo batzuk ere badaude zure musikan, baina beti dago joera bat blues musikaruntz. Esan daiteke eta jendeak hemen batzutan galdu egiten da, jazzari eta beste inbat estilori bluesak eman ziela bidea, blues musikatik datorla dena. Baina nondi dator zurea? Zenik ezagutu zaituta adibidez pop rock giroan, duela urte desente, baina azken urte hauetan oso blues giroan ikusi zaitut. Nondi dator joera hori, nondi dator zure estilorako bideo? Ez dakit, baina, pop eta rock gustatzen jotzea, gustatzen zait. Baino nik musika klasika eta jazza ikasi nuen arren, azkenean aukeratu nuen bluesa. Edo igual bluesak aukeratu zintuen zu. Hori da, hori da. Ez dakigu. Zergatik, egiatatik, edo sustraietatik pixkat, sustraietatik, sentimentu asko dauka. Ez dakit. Baina beti itzultzen naiz bluesera. Aizu, gustorari gara zurekin izketan, baina gure piano zahar, piano poloniar zahar horrek ere, nahi du Paul San Martin gehiago entzun dugu lehenago lehen kantua, Dreaming of My Baby Tonight, gero entzungo dugu epe honen formatoan, haize eta guzti horari gara hitz egiten, ez, John Celestino eta bestelakoekin egindako lan hortaz, baina berriro biluzian uste dut, zure sorkuntza propio bat entzun behar dugula berriz, baina kasu enten bugi bat, ez? Bai. San Martin bugi da. Jazista guztiek daukate beren musikari askok euren bugia eta hau zurea. Bai, hori da, exacto. Bagoaz, lehenengo, bigarren kantori entzutera, hain zuzen ere San Martin bugi entzutera. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Paul San Martin dugu gaur gure pianoan, San Martin bugi jotzeko prest. Nahi duzunean, Paul.
Hortxe Paul San Martinen bigarren kantu hau, San Martin bugi instrumentala, gero berriro hautsarekin entzungo dugu, baina badatorre Paul gure entrevista setera berriro. Eta bai, nik Paul lehen bota duzu, ez? Dr. John, nik Lemon Helm aipatu dizudanean, ez? Pixkat The Last Waltzeko estetika hori oso 70ko hamarkadakoa da, oso setenteroa esan dezakegu. Baina zure musikarekin batzutan nire sentsazioa pixkat iraganerago ere egiten dugula, ez? 50. hamarkadako, 50ko hamarkadako, ez dakit Little Richarden giroan, akaso nik uste Fats Waller ja 40ko hamarkada, pixka bat atzera. Ez dakit hauetatik edan duzun, ondo gabiltzan, edo badiren hauek eta beste batzuk, zein izan diren pixka zure referente horiek edo? Bale, Little Richard, baina egia da, aurreko musikariek ere bai, ez? Fats Waller, eta, bueno, blues barruan badago matiz asko. Eta adibidez, Ray Charles gospel jotzen zuen, ez? Edo, ez dakit, Dr. John New Orleans zen, gero Chicagon, West Coast, ez dakit, adibidez, Otis Spann, Roosevelt Sykes, Memphis Slim, asko. And nothing seems to work out and fine. You want to blow every night. Bueno, ni hemen ari naiz bion artean aipatzen ari zeaten izen berri guzti hauek mentalki apuntatzen, gaur etxeko lan asko dauzkat, Paul, trenean bueltan, musika berri asko entzungo dut zuri esker. Gaur bihar etzi, eta uste bizitza osorako adina izen bota dituzuela. Baina leheno aipatutako gauza baten arira esan dezu, zure prozesu aukidezu, gauza berri aprobatu, baina gustatu zait, beti bluesera itzultzen zarela, ez? Beste gauzak probatu eta hortan jarduntzen dela, baina beti dagoela bluesera itzultzeko joera hori gustatu zait, eta galdetu nahi nizun, zergatik bluesa? Zergatik itzuli bluesera? Bale, nik talde txurien bidez aurkitu nuen bluesa, ez? Eta beti elkarrizketetan irakurri dut, musikariek beti txikitan edo adibidez edo 14 urtetik gaztea, beti bluesaz maite mindu ziren edo ginen, nik ere bai. Eta hori da, igual da, bai, ez da, izan daiteke ze eragin daukan oraindik ere askoz esponja gean garai horietan, ez? Eragiten badigu zerbaitek akaso ja da onerako, kasu honetan bizitza guztirako arrasto urdin bat, esango nuke hemen izenaren. Beti da bezala, ez? Beti. Aizue, Paul San Martin meets The Broken Horns EP hau aipatzen ari gara. Victor Sánchezen eskutik 2022ko otsailaren 4an Donostiako Elkar estudioetan grabatu zuten. Bueno, Paul San Martin piano eta hotxean, Abdel Bibop double bass edo kontrabasuan, Roman Gratalon baterian, John Celestino aipatu dugu trompetan, Pablo Maza saxo tenorean, Javier Jaukikoa tromboiarekin, eta hortik ere aipatu behar dugu, ez? Paul Arzinigaren argazkiak, artwork, estudio Lanzagortaren eskutik iritsi dela diseinuaren lan hori, eta bar, baina diskontan, aipatu daitezke gauza asko batetik, EP formatuko... Eta dena gau bat bakarrik. Gau batean grabatuta. Gau batean, dena, bai.
Egia asko dago. Zertan klase aukitza egin, Bai, Zeman falta zaigun, Eta hemen 45 errevoluzioetara jarri behar den vinilo hontan, epe tamainako vinilo hontan, berde kolorezko vinilo autopa dezakegu. Esmeralda, ez? Bai, horrela, esmeralda koloreko berdea. Pixka bate diseinu guztiarekin bat egiten duena. Baina barruan topa dezakeguna da, bueno, aipatuko nituzke ez, horre bi kantu, dagoneko entzun ditugunak, bueno, grabatuta dauden bezalaxe, Someday You'll Want Me, Smiley Lewisena, eta Lost Without You, Peter Chapmanena. Nio badago Paulen kantu bat, Dreaming of My Baby Tonight, horra aipatu duzulen, konponketa guztiak, pianoa, horre, erronka hori bazegoela, haize konponketak eta zer horrek sortzeko, eta horrek irekitzen du, horrek ematen dio hasiera diskoari. Iruditzen bazaizue, lehen entrevista honen hasieran entzun duzue Paul pianoan kantu egiten, baina uste dut justua dela haize hoiekin, konponketa guztiekin ere osorik entzutea, eta horren ostean azken alderatxoren bat oraindik badaukagu Paulentzat agurtu aurretik, baina entzun Dreaming of My Baby Tonight diskoaren bertsioan. Again, trying hard to give in, stuck in on a Saturday night. Well, since you say goodbye, it can get you out of my mind, and nothing seems to work out fine. Yeah, you've been fooling around with every man in town. I'm gonna kill myself now. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. I've been studying my jeans, I think it's all I need. Looking for that woman of mine. I gave you my all to keep you satisfied, and now the world keeps spinning around. I've met my best friend Jim, and we were taking some gin. Tonight I'm gonna get drunk. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. Bueno, ni hemen txari naiz Paul San Martin meets the Broken Horse, azken diskoaren inigok azaldu berri duen viniloari begira, hemen Elkar Estudioan ateratako argazki ederrauei begira, aipatu dugu kredito lista luzea, eta diskonetan parte hartu duen jende asko, baina normalean diskoak grabatu ostean, ibilbide bat etortzen da, eta egindako lan ederrau, kasu honetan, zuzenekoetara ere eraman behar izaten da. Beti hemen asko egiten dugun galdera bat. Etorkizunean zer, Paul, zein da hurrengo pausoa, zein da zuzenekoetarako plana barkatu, eta nora antzadoa blusa datozen hilabetetan? Jo eta jo. Ez da erantzun txarra, oie. Bai, eta, ahal badugu, aizeekin. Formatu osoan, ez? Diskoaren. Merezidu egia esan, konponketa honek eta diskonek, abixatu, nik nahi eta ikusi zuzenean, tio. Lehenengo filan, apuntak hartzen, Paul. Baina ezin dugu, trio formatuarekin ere bai, joan den gaitezke, ez? Trio izango zen, bateria, kontrabajoa eta pianoarekin. Trio. Bueno, bai. Baina jo seguro, segurazki. Ikusiko dugu eta aukera badagoen, Tolosan bertan egiten da blues jaialdi bat, askotan proiektu batzuekin eta besteekin ibiltzen zara hemendik horre uztaileko lehenengo asteburutan, Paul, hortarako diskoa proposa da. Bota bar diegu, Amua. Baina hori, aiz eta guzti, oso guapo da. Saiakera bintzat egingo dugu, baina Paul San Martin agurtu egin behar dugu. Eskerrik asko, Paul, batetik gurera etortzeagatik eta gure piano zahar horri sonido ateratzeagatik,
Eskerrik asko Zuei benetan. euskerazko lehenengo entrevista guri eskaintzeagatik. Bibazu. Ez da gizu, ze harrotasun ematen dioten gauzabek. Oso, bai, asko gustatzen zaizkit, benetan, era como, gurekin egin zuen lehenengo entrevista euskeraz. Eta gurtzeko uste gartxot beste kantu bat eskatu barko digula. Bai, Lost Without You, ez? Esan diguzu off record jo bar dezula, ez da? Urrengoa. Memphis Slim, Peter Chapman da Memphis Slim. Abesti bat. Gaur dazkat hemen esan dakoa, Hoi etxeko lanpila gaur inu. Beti eramaten ditut trenean, baina gaur inoiz baino gehatu zaizkit batzuk, Paul, eta gero errepasatuko ditut hemen aipatu dituzun izen eta artista eder hauek. Paul San Martinen Lost Without You entzungo dugu, gaurko programa despeditzeko? Badoa Paul San Martin gure piano azken kanturren bila, eta gartxotun zain, zu datorren, ez da ginoiz artea, ez azken arte. Egon atxikino. Entzule gu bihar hartxaleko 2 eta 5 hemen izango gara bigarren kafean naiz irratian gozatu, Paul San Martinen eskutik Lost Without You kantu hau. Baby, you've been gone too long, so I wrote this song so you can hear me, 'cause it's been so long since you went in me. What do you want me to do? I'm lost without you. Bueno, voy otra vez. Cuando me digáis. Baby, you've been gone too long, so I wrote this song so you can hear me, 'cause it's been so long since you went in me. What do you want me to do? I'm lost without you. What did I do wrong to cause you to leave me? Since you've been gone, you've done nothing but grieve me. What do you want me to do? I'm lost without you. I don't care what you've been doing, baby, please come home. Darling, you leaving my life is ruined. I'm so all alone, I cried all night just thinking about you. Well, you know that ain't right, I can't live without you. What do you want me to do? I'm lost without you. Cried all night just thinking about you. Well, you know that ain't right, I can't live without you. What do you want me to do? I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost without you. You know I'm lost without you. Well, I'm lost without you. Keep calm and bigarren kafea.